esan duguan, azkenean erakusketa sortu dugu aldiaren beste urtetan indako lan dana zuekin eta herriekin katrakatzeko. Erakusketa hau guztosuko da Nataliz Berber eta Ramon Anatua, badago historia, parte hartzen dugune ekintza ezberdinak, instrumentuak, materialak, artifiziak eta beste elementu asko. Eta saiatu gara talbakoitzean belaunaldi ezberdinetako elementuak moduren batean sartzen, urte 35 urte horretan taldiak bat izan da elementu ezberdinak moduren batean islatzeko. Orduan, gauak mundatzeko igual, erakusketa horien bidea, aztia historiako partetik, erakusketa horre zaberan nagusitik, bertan dagoelako taldean egibideak ondoeta ez, aiz horreratik eta gaur eguneratik. Eta horrak uzua historia hori kontuta azki, instrumentu eta beste elementu asko bidez. Eta gero, urtutara jarraitu zuzkireia egibidia osatzen, bukaera dio, eduarte horre erten daizineko atal horretara, eta aprotxetan dugu esateko hori, kamizetza, aurtengo kamizetza zapizotea salgai kamizetza zela, bera ondako, eta igual aukera hona izan aldala, erantzataldia modu horretan egiten. Eta ez ere, espero dugu dara horrezokua izatea, eta